Arratsaldeon zer moduz, ongi etorriak Eusko Ikaskuntza saioaren edizio berri honetara. Badakizue ziur aski 2009 urteko ikerkuntzako Euskadi Sariaren epaimahaiak bere gizarte zientziak eta humanitateak modalitatean ohorezko iondoko aitortza egin ziola aste honetan Antonio Beristain jaunaren lanari eta saria hainbat urtetan bere ikasle eta lankide izan den Jose Luis de la Cuesta jaunari eman ziola. Azken ostegunean de la Cuesta jaunarekin hizketan izan zen Karmele Aranburuk bere berrikerketa saioan, batipat zorionak emateko, nola ez, eta hauexek izan ziren ikerlari honen hitzak. Yo estoy muy contento de que un jurista como yo pues se sume a la lista de premios donde ya estaba Gurutz Jauregui, también dedicado al derecho desde la perspectiva fundamentalmente del derecho constitucional y la ciencia política. Es un galardón que convoca el gobierno vasco y que tiene muchísimo prestigio, porque es un jurado independiente y bueno, pues son muchos los elementos que confluyen a ese prestigio, sí. Y bueno, el nombre de las personalidades que forman parte ya del listado, pues la verdad es que es muy muy importante y bueno, cuando en mi caso al menos me resulta un motivo de mucho un gran honor y un orgullo. El premio Euskadi lo que pretende es premiar una trayectoria universitaria, fundamentalmente fijándose en lo que es el plano de la investigación. Bueno, yo llevo 30 años investigando en la universidad, desde que comencé en el año 77, de la mano de Antonio Beristain, que falleció hace un mes y al que el jurado además le hace una mención especial. Y bueno, en mi trayectoria investigadora, pues habrá encontrado el jurado pues quizás determinados elementos que le han parecido de interés y que merecerían ser premiados. Quizás pues el hecho de que me muevo en el ámbito internacional, algo que probablemente en el ámbito jurídico pues no es tan frecuente, por lo menos en el ámbito jurídico penal, etcétera, ¿no? Y bueno, pues el hecho de que algunos de mis trabajos pues han tenido su repercusión cuando he estado trabajando en torno a determinadas categorías, determinados conceptos, el concepto de resocialización, por ejemplo, etcétera. Bueno, son distintos elementos los que me imagino, porque yo no lo puedo saber, ¿no? Pero me imagino que han podido tener en cuenta a esos niveles. Porque ciertamente no, en mi caso no se puede decir que haya descubierto algo, que tenga alguna patente, como en ciencias o en tecnología, pues quizás es más fácil de destacar cuando se premia a alguien, ¿no? Beno, esan beharra dago, Jose Luis de la Cuesta jaunak jakiunde Zientzia Arte eta Letren Akademiako kidea dela, eta akademia orain dela bizpahiru urte sortu zuela Eusko Ikaskuntzak. Hari buruz, arituko gara gaur hain zuzen ere. Perez bazaudete, has dezagun ba. Ben, ongi etorriak emango dizkegu Jesus Zugalderi, bera fisikari, kimikaria eta jakiundeko kidea. Jesus, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko hementxe izateagatik. Ondo iruditzen bazakizu, aste honetan bertan ezagutu dugun albiste edo iragarpenarekin hasiko gea, hau da 2009 ikerkuntzako Euskadi Sariaren epaimahaiak, bere gizarte zientziak eta humanitateak modalitatean ohorezko irondoko aitortza egin dio Antonio Beristain jaunaren lanari eta saria, hainbat urtetan bere ikasle eta lankide izan den Jose Luis de la Cuesta jaunari eman dio. Jose Luis jakiundeko kidea, ez da? Jakiundeko kidea eta lagun hona gainea urtetatik ezagutzen duena eta ondo mereziatuen saria da nire ustez gainera. Merezita beraz. Jakina, ala eta guztiz ere ez da bakarra, gero agian izango dugu honi buruz hitz egiteko aukera zabalagota eta aipatuko dizkizut jakitunen artean zenbat sari banatu diren edo jaso izan diren aurten 2009 urtean ikustu. Zure ezagutua zenun Antonio Beristain? Zeharkanik Euskal Herriko Unibertsitatera etorri nintzanean bera ustio ja erretiru hartuta ero hartzekotan zegoen eta orduan ez nuen aukerarik izan ura ezagutzeko. Baina bera zuzenbide fakultatean egiten zuen lan, abokatua zen.
deretxon zea, zuzenbidean lizentziatua eta profesoria eta ni kimikaria bain naiz. Naiz eta albuko fakultatean izan gure lana nahikoa, ez da, nola esan, monjeek egite duten xamar antzerakoa da, norbere txokoan zartuta eta relazio hondirik, pero gutxinez oso esturik ez dugu izaten aldameneko erikin. Eta gainera aldameneko fakultatearen onda alik eta gutxien izaten da oraindik. Baina bai zeharka ezagutzen nuen jakina, zona hondiko pertsona zen, oso ezaguna, eta behin edo behin uste du gainera izan nuela aukera berarekin hola hitz egiteko. Jakiunderi buruz hitz egiten gara, zer da jakiunde? Noiz eta nola sortu zen? Bueno, noiz badago egun bat sortu zena, eta hori jakiundeko web orrialdean dago, baina zan egingo dut hori 2007ko urriaren 25ean, hain justu, Donostian, eratu intzen jakiunde hori izan zen eguna, non jakiunderi bataioza eman zitzaion. Eusko ikaskuntzaren ekimen bat izan zen hau, eusko ikaskuntzaren eraginez, eta euskal hizkuntza eta kulturak finkatuta dauden lurraldeetan akademia bat izateko edukitzeko beharra ikusi zen, eta unibertsitate guztien laguntzaz zientziak, arteak eta letrak sustatu eta zabalduko egingo zituen akademia bat eratu egin zen, zeini jakiunde izena eman zitzaion. Eta akademikoi eman ziuten jakitunok izena, jakitunak. Alaxe da jakiunde, eta alaxe dirau egun hartatikuna. Baina zergatik erabaki zuen eusko ikaskuntzak, jakindu esortzea, behar baten premia edo? Beharran itxuraenez eusko ikaskuntzak ala ikusi zuen, alboko herrietan eta nazioetan ere bai akademiak egon badaude, gurea gaina esan beharra dago oso dela gaztea, 3 urte oraindik ez ditu, lehen esan duen dataren arabera 2 urte eskas ditu, eta jakinean hartu beharra dago hainbat ospea handiko eta tradizio handiko akademia europearrak 200-300 urtetik gorakoak direla. Beraz, gurea jaio berria da. Akademia eren beharra hausnartu egin zuen eusko ikaskuntzak egunero zurrunbiloetik kanpo nonbait hausnarketa eta pentsatu egin behar zela sakonago eta soziuz, batez ere hori importantea soziuz, zer izan daitekeen gaur egunean, zer den gaur egunean gure gizartea eta zer izan daitekeen hemendik aurrera. Eta hemendik hainbat urtetara. Eta hori baino alegia importanteagoa da, hausnartu egin behar dela, eta baita ere erabaki jakina, zer egin daitekeen gaur, lehen ikusitako, gomutako gizarte hori eta zer izan hori izateko gaur zer egin daitekeen, zer egin gaur ara iritsi gaitezen. Hortarako eguneango zurrunbilotik at egin behar da hausnarketa. Eta hortarako akademiak dira, ala dira Europan, ala dira Estatu Batuetan, ala dira Asian, ala izan dira urte askoan lekurik aproposenak hori gauzatzeko. Eta hori dela eta eusko ikaskuntzak ekimena hartu zuen akademia sortzeko eta egiteko. Azken helburua zein izango da? Kideek elkarrekin hausnartzea, beraz, iritziak ematea? Izan ere, bada hori, eta zeregina akademiarena, jakiunderena, lehenengo eta bigarren uste du izan genuen bileretatik, plenoetatik atera egin zela, ez? Horla, hitzen borobilan esan da, hitz borobilekin esan da, zientzia, arteak eta letrak sustatu eta zabaldu. Kalitatean oinarrituz eta bikaintasuna bilatuz. Hori izango litzateke helburua. Hausnarketa analizi eta diagnostikorako kalitate goreneko aholkularitza erakundea izan. Hori da izaera, zer izan behar duen akademia.
eta zientzia, arte eta letren komunitateetan eta baita gizarte osoan ere, biak agertu eta azaldu. Hori izango litzateke akademiaren zeregin berezia, prezizua, hain justu. Eta horrekin batera baloreak, ez da? Baloreak jakina baditugu, baina baloreak akademienak horiek ez dira atzo gauekoak. Esan dizulden nahi badirela akademiak 200 urtetik gora dituztenak. Eta ez da asko osnartu behar konturatzeko balore importanteenak akademia batenak direla lehenengo esklusiboki izaera intelektualak eta akademikoak markatu behar dituela honen jarduerak, ezta? Gero, nonbaitetik ere egiatasuna eta kalitate exigentzien mendekoak izan behar direla, bai bertan dauden jakitunak eta baita akademiak egiten dituen jarduerak. Berrikuntza eta espiritu kritikoak gidatuz noski, eta hausnarketa sakonetan oinarrituta, momentuko tendentzia eta presioen gaindi. Hau importantea da, lehen esan dizudan eguneoko zurrunbilutik, eguneango zurrunbilu hortatik buskat egon eta handik hausnartuta ikusi zer den eta zer izan daitekeen. Jakina, jakiunde, euskera errotua dagoen lurraldeetako akademia denez, euskararen erabilerari eta sustapenari ere atentzio berezia eman behar dio. Eta hala egiten diardu. Nola estrukturatua esate baterako akademia hau lehendakari bat du, Pedro Miguel Etxenike, eta gaurko lehendakaria, eta ze beste... Akademiaren estruktura, arkitektura, oraingoz zinplea nahikoa da. Alde batetik akademia hau ez delako akademia handia, gu ez gara jende asko, 45 jakitun baino ez dauka. Txikia beraz. Eta gaur egun duen estruktura da, presidentea da, akademiaren buru, Pedro Miguel Etxenike doktorea, fizikari ospetsua da, hain zuzen ere kargu hau duena, eta gero beraren inguruan, berari aholkuak emateko du maila, guk esaten diguna mai bat, eta mai hortan daude 6 jakitun, oso kerrespanago, 7, gero du diruzain bat, idazkari bat, eta idazkari teknikoa. Eta hori izango litzateke, hori da, ez litzateke bez, eta hori da, jakiunderen agintaritza, gaur eguneko agintaritza. Zeintzuk osaten dute, jakiunde, bat disiplinetan ospetsuak diren pertsonak, ez da? Bai, 55 hola ipatzea banan ekoa izango litzateke, baina besteak beste Bernardo Atxaga daukagu, Maria Baio esate baterako, lehentzuk aipatu duzun Jose Luis de la Cuesta, Bill Douglas, William Douglas, Euskal Diasporaren ikartzaile eta jakituna. Besteak beste Javier Etxeberria dago, Pedro Miguel Etxenike lehen aipatu izan bezala, Esther Ferrer, Jose Antonio Garrido, Jan Arixelar, azkenengo ampliazioan sartu izan dena, Maite Lafourcade, Maria Zunlanda, Donostiarrak ondo ezagutzen duten Xabier Lete ere bai, Jon Markaide, ez da inezaguna, baina astrofiziko oso ospetsua da, Valentziako Unibertsitatean egiten du lan, baina bere izatez Elgetakoa baita, Luis de Pablo, José Ramón Recalde, Miguel Sánchez Hostiz, José María Setién, Inma Sara, Javier Tejada, eta gero esate baterako Moncho Armendariz ere bada, bai, jakina, Itziar Reyestaran, José María Asúa, Juan Colmenero, Félix Goñi, eta gero errektoreak ere bai. Hemen daude, bai, Euskal Herriko Unibertsitateko 7 errektore. Denak Euskal Herrikoak ez dira, UNEDEkoa ere badago, eta jakituna da, eta bileretara etortzen da, gainera, parte hartzen du gainera nahiko maiz,
eta beste 6 unibertsitateko, Euskal Herrian dauden 6 unibertsitateko rektoreak jakitunak dira. Zein izan da unibertsitateen papera edo rola akademia honen sortzean? Lehenengo lotura egitea. Akademia mundu akademiarekin du lotura eta zerikusia. Eta akademiaren nonbait erakunderik gorena unibertsitatea bera da. Eta orduan lotura hori inoiz ere galdu ez dadin lotura akademia gorenarekin ere oso garrantzitsua da. Eta gero bestalditik ere errektoreakan izan da jakiunderi ematen dio gaitasuna eta bideratu egiten dio gainera unibertsitateak jakiundek bere dituen helburuak egin ahaliteko koordinazio lana erraztea. Oso importantea da beraz horiek egon daitezenan lan bera ez dezagun egin herri honetan 5 pertsona diferente ero 5 erakunde diferente. Koordinazio lan hori oso da beraz importantea. Esaten duzu, Europako Akademien eredu aurreratuenetan oinarriturik dagoela jakiunde, zergatik esaten duzu hori? Bueno, lehenengo eta behin akademiaren tradizio oso importantea da ikastea. Eta zerbait egiten denean oso da importantea jakitea, ikastea, zer egin den lehenago horri buruz. Eta akademia ez da gauerdiko kontu bat, ez da atzo gauerdiko kontuan jakina, eta orduan guk egin duguna da akademiaren estruktura egin baino lehenago ikusi eta ikasi nola egin izan diren orain arte dauden akademiak, martxan dauden akademia importanteenak eta baita ere dinamikoenak. Eta hortan hain zuzen ere oinarritu egin dugu gure estruktura eta gure egin bete beharrak bat. Konkretuki zeintzuk hartu zen dituzten erreferentzia bezala edo? Norvegiako akademia izan da importantea. Iaz izan genuen hemen Donostian bertako presidentea eta arek asko erakutsi zigun. Eta gero hartu ditugu beste hainbat irizpide eta baita ere idea batzuk bai Eskoziako akademiatik. Eta noski ezin dugu ere ahaztu akademia alemanak ere, Leopoldina Akademia Frantsesa eta Royal Society britanikoa ere oso garrantzitsuak izan dira guk egin dugun estudioan guk gero gurea egiteko. Azken finean beste herrialdeekin ere maila batean izateko, ezta? Bueno, maila berean saia izango da baina. Bueno, denbora kontu ere bada, ez dugu izan behar hendikan guk 3 urte igaro behar ditugunik besteen maila hartu ahal izateko, baina desde luego 3 urtetan ezin gara iritsi orain Leopoldina Akademiak 3 urtean hartu duen tradizioa eta ospera, ezta? Baina pertsona ospetsuak ere dauzkazue zuek eta lehenago ere hartatu ditugu sarean kontua, zenolako sareak dituzten jakitunek hemen jakiunde akademian, ez da? Bai, sareak eta sariak ere lehen esan dizuet, 2009 urtean esate baterako gure diru zainari Sisto Jimenezi eman zaio, hemen jartzen du, premio a la trayectoria profesional, hau Nafarroako gobernuak ematen duen sari bat da. Maria bai hori Espainiako Premio Nacional de Música 2009 urtekoa eman diote. Javier Tejadari eman diote Premio Nacional de Investigación, Espainiako Premio Nacional de Investigación deritzana. Xabier Leteri Euskadiko literatur saria, neko ezaguna izan zen gure Donostian gainera zuzen ere eman ziotenean hau. Luis de Pablori, Premio Iberoamericano de la Música, 2009 urtean eman zioten ere bai. Pedro Miguel Etxenike, Belgikako Akademiako kide egin dute. Montxo Armendarizi, lehen aipatu dugu ere bai Montxo Armendariz, 2009 urtean eman diote Manuel Lekuona saria esko ikaskuntzak ematen duena justu.
Besteak beste badira beste batzuk, baina nik uste dut hau kurrikulunik karagarria dela ez. Esterrek sarien bat jaso zuen, ez dakit horrengo urtean edo 2 urte... 2009 urtean izan bazen, ez dut nik amena apuntatuta. Agian 2008an izan zen. 2008koak ez ditut ekarri zen, eta oraindik zerrenda luzeagoa baita. Eta agian ordu osoa emango genuke haiek irakurtzen. Iguala, perla giza ekarri dut bakarrik, erakusteko giza ekarri ditut. Ondo da, azteko, eta beste herrialdeekin baita batean izateko ez dakit, orain txerta, baina urteetan zehar posible izango da, seguru. Erakunde ideologizatua da, jakiunde? Bueno, ez borobilki gainera, zeren eta nunbait lehen esan dut gure baloreen artean lehenengoa da, injusto, esklusiboki izaera intelektual eta akademikoak hartzen direla kontutan erakunde honen partaide izateko. Jakiunderen baloreik importanteenetariko bat, importanteena agian esango nukenik da independentzia. Bai botere politikotik, eta bai botere politikoekiko, eta baita botere ekonomikoekiko ere bai. Hortarako jakiundek, jakina, bere presupuestoa garatu behar du, izanteko baliabideak egiteko egin behartuena inolako estuazionik gabe. Ez momentuko kojunturaren arabuera, zer izango den presupuestoa horren arauera baizik. Eta hortik aparte egon behar du beti jakiunde. Eta gauzak dauden moduan jakiundek egin ditu bere lanak, hain zuzen ere ez bakarrik akademia beroi, baita ere bere baliabideak kojuntura politiko-ekonomikotik at egon dadin. Beraz, ideologizatua ez dut uste. Ideologiak badaude, baina ideologia denak. Ideologiak egon behar dute. Gu ez gera aideologikoak. Ideologia denogu, baina ideologia dena daude, ez daude. Ez dakit kritikaren bat edo jaso dezuen? Nik ez dut entzun oraingoz, ez dakit niri personalki ez diate zan, agian egon izan da horrelako zerbait bazterretan, baina, hartuta zeintzuk diren kideak, lehen batzuk irakurri ditut, zango nukenik jakiunde erreferentzia bat nahi duela bilakatu. Erreferentzia bat izan gizartearekiko. Eta gizartearekiko esaten duenean da gizarteak dituen erakunde, beste erakunde askorekiko. Gobernuarekiko, baina gobernu esate baina Euskal Herriko gobernua, Nafarroko gobernua, Iparraldeko Kontsel Regional, dagokion instituzioa, baina baita ere guk hemen ditugun beste hainbat struktura lokalegiko. Gipuzkoako diputazioa zate baterako, Gipuzkoako diputazioak jaunezkero deitu egindu jakiunde, partu hartu dezan, oain egiten ari den Gipuzkoa gehi hausnarketa prozesuan aholkulari bezala. Orduan, erreferentzia oso da importantea izatea. Goi mailako erreferentzia erakundea behar du izan jakiunde. Beraz, erreferentea behar du izan, baina kontuz ez gidari. Gidari hor politikook eta gizarte eragileak dira. Jakiunde ez da gidaria, da erreferentea. Aipatu zen bezala, zenolako harremanak, orokorki, zenolako harremanak dituzue instituzio eta erakunde publikoekin? Nola kalifikatuko zenuk edo? Orain diputazioarekin... Nik goxoak esango nuke. Goxoak? Bai, noski, jakina. Kontutzen arrezazu gohandikan jaio berria garela 2 urte baino ez dugu, eta aurreneko gobernuak jaiotzen ikusi gintuen, nola jaio ginen ikusi gintuen, eta oraingo gobernuarekin lehenengo harremanak izan diraia, eta nik uste dut oso bide honetik doazela, gobernuak ere ikusi du jakiundek duen papera, jakiundek duen bete beharra, gizarte honetan, esaten den gobernua, esaten ari nintzen, Euskadiko gobernua. Esan ditugula harremanak horiekin, eta oso harreman onak dira. Eta beste horren beste esan behar du baita Nafarroko gobernuakin ere bai. Hau da,
hau ekimen hau, Eusko Ikaskuntzak egin zuen akademia sortzeko, aurreneko lehendakariak, Ibarretxe jaunak, sustatu egin zuen noski, Miguel Santzekin batera, biok ados zeunden, akademia olakoa oso garrantzitsua zela, eta horregatik sortu egin zen Jakiunde Akademia Eusko Ikaskuntzaren ekimenez. Iparraldeko agintariek ere gauza bere ikusi zuten, eta haiek ere sustatu egin zuten akademia honen sorrera. Gaur egun, Nafarroan ez da gobernua aldatu, eta beraz harremana beraiekin hildo hortatik doaz, adizke ditu, baina Euskadin gobernua aldatu egin da, eta gure harremanak beste gobernuekin... Diferentziarik ez? Diferentziarik, diferentzia badira, pertsona diferentea dilako, baina harremanak igualak dira, gutxienez, besteekin genituen bezainonak. Izan behar duen bezala ze gainera. Euskararen sustatzearen helburu hori ere diferentziaren bat gobernu honekin edo ez? Ez noski, gobernu honen helburuetariko bat bada euskara sustatzea, beraz hortan ez gaude nola esan kontra, eta ez da inolako ere desparekatuta gobernuarekin. Guk euskara sustatu egiten dugu, gure bileretan euskara hitz egiten da, gure dokumentuak elebidunak, ez bakarrik elebidunak, hiru hizkuntzatan gutxienez idazten ditugu, lau, izango nukenik, euskara noski, gaztelera frantsesa, eta agian ingelesez ere idaztea eta zertzea pentsatu beharko endukez, eta badago euskal diaspora bat, zein nien hizkuntza lehenengoa askotan, ero bigarrena ingelesa beroi da, eta diaspora hori, bai Nafarroatik, bai gure komunitate autonomotik, eta baita iparraldetik joan egin da. Eta daute beste hizkuntza bat, euskeratik aparte, noski, frantsesetik aparte, gaztelerik aparte, badena, ingelesa, eta hori ere, guk ez dugu inolako eragozpenik ikusten, gure hizkuntzetaiko bat ere izan dadila. Baina, jakina, euskera da gure berezitasuna, euskera dagoen edatuta, edatuta dagoen lurraldeetan Jakiunde eratu da inoski, eta euskerari atentzio berezi bat egin behar diogu, atentzio berezi bat, ez du esan nahi beste atentziori ez diogula epini behar noski. Honi berezia. Gizartea ideia eta informazio nahikoa daukagun Jakiunderi buruz, beharra eta berezitasuna ikusten duen, badaude prejuizioak edo aurreiritsiak gizartean, agian elitista edo partista dela elitista. Bueno, Jakiundera izan daiteke horlako aurre iritsiren bat, beste akademiei ere gertatzen zaien bezala. Beste akademiei ero futbol taldei bestelaxe, ezta? Errealeko jokalaria ezin du inorrez, edor norrizan. Hortarako ez dago lista bat apuntatzeko eta ni errealeko jokalaria izango nahi. Hortan esan daiteke errealare batzu pentatuko elitista dela, ezta? Gipuzkoako futbol jokalarik onena dodean. Elitista da hori. Ez dut uste hola kaleko jendeari galdetu egiten badiozu esan zaizu. Erreala elitista alda, lehenengo bilatuko dizute neko arraro pentsatu zanek zen hundik noa datorren ez da galdera horrekin. Eta bigarrena da, elitista zentzu hortan ez dela, baina bai noski kalitatea eta nonbait maila personal altuko kideak dituela Jakiundek, agian gizki dago hori nire honek ezatea, baina tira. Baina batez ere horia gobernuak ere sustatu egin zuena Jakiundek eta gobernuek sustatu zutena Jakiunde eratu zenean, jakina gobernuak eman egiten ditu hainbat sari, bai zientziatan, bai humanitateetan, bai arteetan, bikaintasuna nabarmentzeko gizartearen aurrean. Behin saridun horiek dituela gobernuak, orain bigarren fasea saridun horiek aprobetxatu nahi ditu. Eta nola aprobetxatu? Bildu horlako erakunde pluridisciplinarra, disiplina anitzekoa sortu, eta eman lan bat, baina lana da hori oso generala, egin zazue hausnarketa, egin zazue zuek zue lana. Hori uste dut oso logikoa dela, gobernuak bere zarituak, bere saridunak aprobetxatzea. Bestela,
Eta nola egiten duzute, azkenoko batzarran uste, azaroaren 20an Gasteizen ospatu zela, bai. Orkide berriak investitu zen ituzen, ez da? Bai, batzar berezia izan zen horreatik, lehenengo ampliazio egin zen jakinderena, ordura arte ginen 21 zera kide 27 beraz jakitun, eta orain 45 gera. Beraz, ampliazioa nahiko handi izan zen, eta horretik nahiko berezia izan zen alde hortatik. Baina jakinderen lana egiteko modua da akademiak egiten dutena, jakina, lehenengo barne diskusio bete oten dira, txostenak doaz prestatzen, komisioak formatzen dira, komisio egite dute bere lana, eta behin hori borobilduta dagoenean plenora doaz, batzar orokorrera doaz, eramaten baitira dokumentu horiek, eta han, ematen zaio onespena, noski, beste eztabaida baten ondoren jakina, bai edez, ero atzera. Bueno, lehen galdetu ez dut ze espero zenuen Euskal Gizarteak jakien detaz, eta alderantziz galdetuta, zer espero du jakiundek gizartetaz? Bueno, pazientzia lehenengo. Pazientzia. Gehiago ezagutzea ere, bai? Gehiago ezagutzea, bueno, hori gure lana da, nik uste dut guk ezagutzera emango garela, ez dut uste inolako arazorik izango dela alde hortatik. Eta bigarrena da, pentsa ezala, bueno, jakiunde akademia gaztea dela, oaindikan ere bide luzea duela bere aurretik, eta batez ere eman diezaiola denbora tarte bat bere antolaketa lanak lehenengo bukatu dezan, oaindikan jakiunde ez dagoera bat antolatuta, hori denok daukagu garbi, oaindikan ampliazioren bat edo beste egin beharko da. Eta bigarrenik, bakarrik pentsa dezala hori, 3 urte bakarrik ez dauzkaula, eta akademia, bueno, ez noa ezatera importanteenak, baina akademia ohiko bat, arrunta ez ezatearen Europan 100 urtetik orakoak direla. 300-ekoak ere lehen zendizuen bezala badaude. Orain arte lehengo 2 urteetan ze ustezu lortu duela Euskal Akademia honek bere jatorrizko helburuei begirada bat eman da ez? Lehenengo eta behin nik uste dut Euskal Herriko instituzioen aurrean ezagutaraztea. Ezatea akademia badela, eta akademiaren garrantzia eta bete beharraren importantzia ezagutaraztea hemen dauden beste hainbat instituzioei. Hori uste dut lortu duela, beraz orain ezgera ez ezagunak, instituzioek ezagutu egiten gaituzte, eta badakite beraien zerbitzutara gauzkatela. Bigarrenik, eta hau ez da bestea baino makalagoa, lortu egin du agian ez da lehenengo aldiz, eta azkoitiko zalduntxoen jauntxoen bilerak eta egiten baiziren hemen duela 3-4 bat mende, baina lortu egin du Euskadi, Nafarroa eta iparraldetik akademiko izan daitezken, akademiko zena eta gaitasuna dituzten pertsonen bilkura permanente bat. Bilkura ez gainera permanente bat eta helburu batekin. Hain zuzen ere, akademia lanak egiteko helburua da. Beraz hori dagoenik, orain importantea da lan horiek egitea. Naiz eta hainbat egin ditugun honezkero. Akademia honek egin du kongresu bat, Heziberri programaren aholkulari garrantzitsuena izan da, akademia honek ere egiten diarduenak ere, orain momentuan ere baditu bere lanak, ez da orain hasi behar duen, eta ja martxan baditu bere proiektu bereak, eta hori ere nik uste gauzatu dela. Beraz, akademia zentzu hortan dinamikoa da. Eta hori nik uste importantea dela.
Eta orain bertan, ze fasean dago orain Jakiundek, zertan ari da orain, lanean, ze helburu berriak edo ze erronka berriak dituzue? Bueno, 4 bat ero 5 bat aipatuko izkizut. Eta urrenez urren lehenengoa izango litzateke aurrekontua konsolidatu egin behar dugula orain goz. Eta oso importantea da guretzat, lehen esan dizudan bezala, Jakiundek izatea bere nunbait gastu fijotarako aurrekontu estable bat. Lehen aipatuan bezala inolako koiuntura soziopolitiko ekonomitikotik aparte. Krisian abaritzen, Krisian, egia esango dizut, ez da nabaritzen zen eta Jakiunderen presupuestoa oso da txikia. Da 100 aldiz txikiagoa Espainiako akademiak duena baino. 100 aldiz txikiagoa. Eta Euskadin gutxienez, Euskadi egin Nafarroa iparralde ez gara gu 100 aldiz gutxiago biztanle. Baina 100 aldiz txikiagoa bada. Beraz, zentzu hortan ez detuzte gurea inolako presupuesto handia denik, ez da gutxi txikia da. Eta alde hortatik krisia ez detuzte asko nabaritu dugunik. Naiz eta ez, eta gainera, esan dizuan bezala gu gehienok gatozela akademia unibertsitatetik. Eta akademia unibertsitate horretan agian jendeak ez du ulertuko ondo, baina nonbait diruak ez xautzeko kultura oso sakona dago. Eta beraz hori gure genetan dago zartu, eta beraz goazen inolako lekura joan da ere ez dugu egiten inolako gastu ikaragarririk. Beraz, nahi dut izan honekin akademia nahikoa merkea dela. Beste helburu edo erronka? Beste helburu eta erronka importante bada sedea izatea, xede bat, etxe bat izatea, ez da akademia ikusi izan dadin batez ere. Importantea da hori, lehen zen dizuen bezala, orain arte, beste erakundeen aurrean Jakiundek bere burua ezagutarazi egin duela, baina oraindikan usteo geratzen zaigula herriarekiko, herri xumeagoarekiko ere hurbiltasun hori agertzea. Eta hortarako importantea da, gutxienez hori da, beste akademiek egiten dutena, beste akademien eredutan ere oinarritzen bai gara, izatea leku bat, non hori agerian egondadin edo norentzat. Eta ordan hori orain Jakiunde negoziatzen ari da, zein etxe izan. Lehen aipatu dut ere urrengo aplikazioa, urrengo jakituna zeintzuk izango diren. Gaur 45 baino ez gara, eta ez dakiz zenbaki izan daiteken egokia, baina 60 gora guk uste dugu izango dela, ero izan behar duela Jakiunderen jakitun kopurua. Baina eginkizun honetan gauzak egin behar dira sin prisa, baina sin pausa. Gero, jardun espezifikoak ere baditu gurein martxan, zientzia foroa da oitariko bat, esan dizuan bezala lehen Gipuzkoa, Gipuzkoa G20 konseiluaren parte hartzen ari da, ez da konseilu osoa, baina bai parte bat konseiluarena Jakiunde. Datorren udarako kongresua antolatuko du Jakiundek, humanitate eta letren eginkizun zientifikoen balorazioari buruzkoa. Antolatzen ari da izango direnak topaketak jakitunekin, lehen esan duan bezala gure nahia da izan ere herriari agertaraztea gu geu ere bagaudela eta beraien zerbitzu gaudela, eta orduan nahi ditugu antolatu topaketak, bai ikasle, bai irakasle eta maila hartaineko ero batxuko irakasle eta ikasleekin. Eta gero egiten ari da ere Jakiunde, hau garrantzi handiko proiektua da, zientziaren egoera Euskal Herrian. Hau da, dokumentu bat, hausnarketa oso sakona, zein gure helburua den azken batez orrialde bakar batera biltzea. Horren atzean datuak
estudio sakonagoak eta ikerketak izango ditugu. Nahi dituenarentzat eskuragai. Baina gure nahia da gai izan gaitezen esateko orrialde bakar batean zein den zientziaren egoera Euskal Herria. Eta zientzia esaten duanean ez da bakarri zientzia fisiko-kimiko-naturalak, zientzia humanistikoak, zientzia politikoak, eta baita ere artea eta interpretazioa. Zientzian dena sartzen dugu. Iritziren bat balduzu? Zeri buruz? Zientziaren egoerari buruz, hemen Euskal Herrian. Itxaron dezagun urrengo elkarrizketara arte. Hori urtebeteko lan batero izango da, jadanik hasia gaude, eta orduan bukatutakoan egingo dugu, elkarrizketa bat eta nahi bauzu monografikoa hori buruz. Eta gobernuen apostua, zientzien arloan eta? Apostu ekonomikoa. Gobernuekin duten autua, presupuestoak eta gobernuak ez dituzte inolako gauza okerri egiten nahi dienik. Jakiunde dagoen herrialdetako gobernuek, hirurek, nik uste du nahiko politika zorrotza eta zentzuzkoa daukatela gaur egun zientziaren arlotan. Presupuestoak ez dira jetxi, presupuesto horiek zuhurtziaz erabiltzeko autua egin dute, eta hori oso da importantea, ez nola nahi, baizik eta helburuak jarrita, helburu horiek bete daitezen jarri dituzte baliabideak, eta kontrolak noski, hori gauza importantea da, eta batez ere ni neuk gehiago ezagutzen dudan gure komunitate autonomoan, nik uste gobernuaren lana eredugarria dela. Jakiunde kideok zuen artean nola egiten duzuelan? Zenolako harreman profesionala duzue, edo proiektu desberdinetan kolaborazioak ohikoak aldira, edo? Bai, lehen esan dizuan bezala, komisioak, gero taldek egiten dugu lan noski, eta gure artean erlazio personala oso ona da. Hori oso da garrantzitsua, guk egiten ditugun bileretan batez ere bi egiten dugu batzar orokor urtean, eta hor aprobetxatu egiten dugu noski gure erlazio personala ere sakontzeko eta lantzeko, horrelako gauzak ere oso dira importanteak. Eta beraz lan egiteko eragozpenik eta zailtasunik ez dago bat ere. Denok daukagu beste jakitun guztion koordinatuak, koordinatu esan duena, telefonoa eta emaila eta horrelako gauza guztiak, eta gero baita ere elkarrekin askotan ikusi egiten dugu. Gure sekretaria teknikoak sekulako lana egiten ari da alde hortatik, koordinazio hori dena aurrera eramateko, eta beraz lana oso da erreza gure artean. Lana egitea ez lana, lana egitea, baina jakiunde barruan edo jakiunde aparte ere elkar lan egiten duzue edo... Beste hainbat proiektotan eta jakiunde barruan, etxe barruan ezin du, jakiunderen etxe barruan hori ez dugu, indikan egiten ez dugulako, indik etxerik, baina izango dugu, berandu baino lehenago gainera. Baina bestela nik dakidanez, ez dakit maila profesionalean elkarrekintzari dagoen jakitunen artean, nik gutxienez ez dut beste jakitunekin lana egiten, nire arlo profesionalean, nine honek. Eta zagutzen dudanetatik, esango nuke ez, baina ezin dut izan 45 pertsonen artean zer egiten duten lan profesionalean bakoitzak. Bukatu baino lehen, Jesus, zientziatartea gizartera hurbiltzeko ideiak badaude, zeste duzu? Zientzia eta artea gizartera hurbiltzeko ideia... Ideiak badaude, martxan jarri beharrekoak ere bai. Donostian jarri direnak nik uste dut badirela batzuk eta oso eredugarriak. Kutxa espazioa da bietariko bat, zientzia gizarteratu egiten duena.
Donostian egiten diren hainbat ekitaldi kulturalak, besteak beste zine festivala eta teatro topaketak eta literatura sariak eta hoiek badira importanteak eta gizarteratu egiten dute zientzia. Euskal Herrian egiten den bertsolaritza, nik uste dut ere badela artea, txinez interpretazioa eta hori gizarteratuta dago erabat. Donostian egiten den justu lana, Donostian gaudenez, eta Herri Irratia batez ere Donostia inguru honetan zabaldu egiten denez, oso errespanago, jakina badagoela gauza asko, ez bakarrik kursalien unibertsitate ekintzak egiten direna, baita DIPC-ek, datorren urtean izango den Passion for Knowledge, programa hor dago ere, non ez bakarrik zientzia eta arteak gizarteratzeko helburua duen, baita ere zientzia eta arteak beraien artean uztarria eraikitzeko asmoa ere badu. Eta beraz, ni alde hortatik ikusten dut hiria nahiko dinamikoa dela arlo horretan. Beraz, aukerak badaude. Eta gogoak dirudienez ere bai, zen eta donostiarrek oso erantzun egokia eta animosoa ematen dizkiote normalean arrelako ekintza guztiei. Dirua falta da, hintza. Ez da, diruaren problematika ez da... Dirua problema da, baina dirua da baliabidea. Tristeena izango litzateke ideiarik izango espagenu. Naiz eta diru asko eduki. Eta hori ezpentsa, badira lekuak non hori gertatzen den. Hori ez da gure kasua. Jesus Oalde, fizikari, kimikari eta jakiundeko kidea, eskerrik asko gurekin izateagatik. Ondo izan? Zorreatik, agur. Agur. Bukatzeko eta agurtu baino lehen, gurekin harremanetan jartzeko bibide, lehendabizikoa Eusko Ikaskuntzako weborria, 3 webikoitz, euskogidoi-ikaskuntza.org, eta bestea helbide elektroniko bat, euskoikaskuntza@herrigidoirratia.com. Besterik ez, datorren larun bat arte, ondo izan, aio!